250 urteko monotonia, pasa ondoren naiz izango den, jadanik erdi momia, oraindik ere oroitzen dira, abestita sinfonia, talasaitzeko kendu dezagun, emandako agonia, izugarria izango baita, sortutako harmonia. Gure arteko filina bada, harmoniaren gakoa, bertso bakoitza nota bat denez, gure pentagramakoa. Gaur oso pozik emango dugu, gure lehenengo saltoa, eta saioa aterako da, dotorea galakoa, metro terdiko distantziatik, eskutik emandakoa. Eta horrela gaur gaitzak hartuz, bertsoa eta Beethoven, ez da Einstein izan behar jakiteko, Beethoven nondik datorren, nik gutxi dakit Beethovenetaz, baina alaxe zioen, sinfoniaren batean, no, eta no, ondoren, hasi gaitezen gure txikiek, esaten hasi baino lehen. Literatura, naiz eskultura, pianoa, akuarela, artea bada tximeletekin betetzen zaigu sabela. Gaur aspaldiko partez atzean, utzi dugu ikasgela, gaurko umek helduen gizan, emango duten nibela, gaurko helduek pasa dezagun, ume txikiek bezala.